Gordailuan egia esan denetarik aurkitu daiteke. 80.000 objektu baino gehiago daude, hainbat erakundetatik eta hemen bilduak eta bildumak batez ere etnografikoak, kasu honetan artistikoak, askotan muga ez dago garbi edo industrialarekin, baina etnografiko horietan batez ere artisautzakoak. Orduan hori ez galtzea ere oso importantea da, hain zuzen ere, nik uste dut artisautzaren ezaugarri bat industriak ez daukana da, beti berriro egin daitekela. Osea, esaten dugu galtzen ari direla, baina nahikoa da persona bakarra geratzea horrekin jarraitzeko eta egiteko. Gauzak nola egiten diren, gauzak nola egin ziren garai batean, ezagutzen baduzu ze material eta ze teknika asko zerrazago da gero zaharberritzek egitea. Bestela, askotan ez dakizu nondik heldu ere. Orduan hori ere oso importantea da zentzu horretan. Eta hor gainera konturatzen zara zenbat lan dagoen objektu bakoitzaren atzean, zenbat lagan eta zenbat jendek pentsatu duen hori horraino iristeko. Guri interesatzen eguna da dokumentatzea lehengo bizimodua eta ahal den neurren gaur egungo bizimodua ere, ze azken finean hau hurrengo belaunaldiei uzteko ondare bada, hori da ondarea, ez? Besteek ere ezagun dezaten zer egin zuten eta zer egiten ari garen.